Dietorrik asko goiko bilkura. Azkena esoiko egin genuen, 2008ko ekainaren otasi zen, eta gaurko eguneko lan zerrendan, lehenengo puntu horren buruz dugu. Eta aurreko bilkurako aktaren onespena ala badagokio. Matek zerbait izateko, aktaren buruz. Ordu bozketa ingo aldeko botoak. Dago batez, onartuta. Biharrengo zerrendako puntu honetan nahi zutet esan bilatu dena konbukatu izukun dago esan da dena behin-behineko, baina da behin-betiko. Zera, erdera zibiltzuna provisional definitiba da. Así que gaurko biharren puntuek gaumarko lukeat, hori irakorreko zutetan bezala, Azkoitiko hirigune historiko plan bereziaren 3. aldaketaren behin-betiko onespena. Zer gelitzea, garbi gelitzea hori. Horren buruz anak. Ezango dugu, pertsa bezala ezautzea. Bukaeran da, kasko historikoko eraikinek bakoitzea katalogaute da, fitxa badauke, eta hor, 3. aldaketi proposatzea. Bere garaxen, akatetza dekretuz onartu zen hasiera batien 2019ko otsailean 28 zen, baina gero honen berdu Euskal Kultura Ondarearen zentru gehiendeko txostena berdu, onartua bizeteko eta txostenak aldikoa. Txostena etorri zen maiatzako eta 9 zen, aldaketatxo batzuk egiteko ezkau zituen, eta aldaketa hosek eginde, behin betiko testue jaso genuen ekainak 13. Orduan, irizpeni nasaltzean bezala, 4 eremu die, o 4 fitxa kasu honetan aldatzien eginak. Alde batetik dago Nagustia 80ko eraikine, eta horrek egana da fitxi jartzezun 15 etxe bizitza ekeko aukerie, eta 16 proiektu egin da honak, aurre proiektu egintzeteikeanak 16 etxe bizitza kabitzeikulako, eta gero txostenin bake jartzeu, leruk norakuk izan berko ben, alturi ez emat izan berko aurrekuk, eta horre limitazio batzuk bete berko ikula. Baina aldaketi da 15-etiken 16. Biharrena da, kale nagusia 65-67ko fitxa aldatzie. Hor jartzeu, lehenengo pixuk ezin dula izen garajetako erabilera ezin dula uki, etxe bizitza erabilera uki berdula. Gertatzeana da, lehenengo pixu atzea aldea, Inazio Iriarte kalie da, eta behien gelditzea, planta bakan gelditzea. Orduan, ez da etxe bizitza ekin de, eta ingurukin zehain de, ikusikia, alde nire horrexen garajiketa daude, aldatzie da, garaje erabilera emateko aldaketi da. 3. da, Aizkibel 17 kalie, Aizkibel kalien 17 arrengun, hor ere, horako txantzeko zehoz ez. Planta bajan atzea aldea, gaur egun etxe bateo badao, baina hor bai egitxe da, hueko badao, eta gero etxe zar badao, eta hori botatzean etxe bakarra inberkoa, eta gaina atzeotik inberda, espaloiek beti gora jumerdulako Floriako zoniatik egin ez, Floriatik egoi berrea korreozetik egin gora. Orduan, hor atzealdea etxikekiko aukerien atien. Eta azkena, Inazio Iriarte kalea bi eraikinaren fitxa, justu dela gure aldemeneko eraikine, hori fitxan jartzezun ordenazioz kanpo zaola, bere garaxen aurrik ustezalako hori botatzie, baina ondokure bai, eta ondaletxia hemen behu bakarrik etxe senyoria bat bezala lagatzie, baina hor ikusike zer dauzke, ikusike bate, garbitzaiena, biharrego plantako komuneke alde horta atata daudela, okaeran da konsolidatzia, etxe bizitza bezala, konsolidatzia eta emati euzue ez etxe bizitzina, baizik eta administrazioako zeakin. Uste hori erosti nahi deula, talietu, lehenengo pixu biharrena eta 3. Geurie die, Azkoitiko udalana die, hor gabitzen lokalaki, más o menos negoziaketak egite daude, baina bertan inkilino bat badao, familixene erentzia zuntuk indada biltzen, lokalak behosin izenin jartzeko, bat ezin goite huen, ez diuela atzen bi finkak bat eiken, baina bai lahatzen jube, uekuketa irikitzen fizikoki elkartute egin daitezen. Orduan hori da ekartzen duna, eta gero irizpenin jartzen bezala, Javiei zea eman, bialdu, hartzeko unera bakixe, boletineare eman, eta betiko tramite. Moruz. Guk hemen egingo diren aldaketa denak zentzuzkoa dirudite eta beraz gure aldeko bozka.
Bale, mosketik orduan, aldeko botuk. Batez, onartuta. Hirugarren puntua, ohiko batzorde informatiboen bilkuren maiztasuna aldatzea. Bueno, haure, ibiliez ikisten da, eta aurten lehenengo aldiz, nahi genuen finkatzie ohiko batzorde informatibuk, barkau. Vale, enitzen ezaten, bueno, aurten lehenengo aldiz batzorde informatibuk plenun onartu gendun ekainako eta 6 egin behin egingo ginuzela, guztunezik, eta pauso bat eman gendun, eta zehaztu genitun, bueno, pleno aurreko asteazken eta ostegunetan izango zila ohiko batzordik. Gizartea eta aisialdia asteazkenetan, eta antolakuntza eta lurraldea ostegunetan. Eta ja, lehenak planteatzeako garaxen ikusike, bueno, hor tokau leikela, nola beti irizpen bat baldimao eta kreditatak eta badanin, kontratazio badanin, o lo que sea, bi engoition kompromisu daukeu, baina normalin lehena beti antolakuntzen berko duke eta aurreko azpi. Orduan gertatzen da, antolakuntzan eman berko genituzkela, igual beste batzordetan tokatzen egin esplikazio. Orduan hori zaiesteko, proposatze deuna da, pleno aurreko azten izen berrin, bi azte lehenuo ekie, batzordiek, asteazkenetan gizartea eta izialdia, bostetan da sintetan, eta ostegunetan ordeni alda hoike deu, eta lurraldea 5etan, eta izialdia 6etan. Eta harta, hoi barkau, eta antolakuntza 6etan. Eta harta, antolakuntza ikeako, beste batzorde danak endeukiko ginuzke. Irizpen bat egon berko baluke, edozein batzordetan, urru gazti eukingo duke irizpena ikeko. Batzordea esan bezala, gure aldakerkarekin erabatu adoz gaudela, bai batzordeen eta bai gobernuan ez gaudenon talde antolakuntzan hobeto moldatzeko aukera emango digula. Bueno, busketako bateko botuk. Batez. Laugarrena, udaleko aurrekontua gauzatzeko udal arauaren aldaketaren hasierako onespena. Bueno, haure beste tramite bat inberra daukuna, antolakuntza batzortin, barduen du, eske bazta larrarue hau inberra hautia, baina legikala eskatzen. Orduan, aurrekontuko onartze genin, baina onartze de udalaren aurrekontua gauzatzeko udal araua. Eta horren barrun 9 eta 10 artikulutan zehaztea, zein izango hien dedikazizuk zinegotzisenak, eta zein izango hien ordaintzarrisek bate, asistentzia bateko dietak eta talde politikun izendapenen zenbateko izango hien. Orduan, 26ko plenun aldagoen dien dedikazizuk eta zehatu ordaintzarrisek, bada egokitzi, udal araue, aurrekontuko gauzatzeko araue, aldatzie plenuk hartu duen erabakie. Legealdi berri honetako lehen udal bilkuran garbi utzi genituen gure iritziak. Liberatu gehiegi iruditzen zaizkigu, ordainsariak ere ez zer esanik ez, zeuen buruei soldata jartzerako orduan topeak erabiltzen dituzua, eta beste ordainsarietan askoz ere txikiagoak edo batez bestekoetan median kokatzen zareten. Gure ustez, beste alderdienganako errespetu falta agian erakutsiz. Beraz, puntu honetan, lehengoarekin alderatuz, erabat kontra. Erantzunik iztagunako, bere garatzen eman genuen da. Ez nago batera dozaten, beste errespeto iztitxo guna. Esan dugu, desberdin pentsatzen. Desberdin pentsaudik errespeto usuki. Itzen bertu egizkiun, danatzatu izan bat. Bueno, bosketiko aldeko botuk. Kontraku. Abstentziorik ez dago. Onartuta bidetzen da. Bosgarren puntun, 2019ko uztailaren batetik aurrerako eraginarekin udal langileei ordainsarien igoera onestea. Haure, ekaini baino lehenua ez fetxatan onartu genuen langileei isotzie legik permititzeun maksimue, dara horreko 2,8,
bai gero esan genuen bai posible izango zala igual, beste 0,8 bat isotzie, Ministrun Kontseiluak onartzen baldin mazun, KPIX, Produktu Interior Brutok ondo funtzionatzen mazun, eta baldintzaute zauen. Baina baita da, egize da, onartu bendunin soldatak isotzie 2,8 urte osoako posible daikie, baina guk ekaini arte bakarrik onartu bendu. Ikusitek gero 0,8ko hori ongo zala. Orduan hori proposatzen duna da, 2,8 uztailetik abendurek isotzie eta 0,8 horire isotzie. Eta, matizatze dut dela, udaleko langileen zinegotzizenak ez dira isotzen. Zinegotzizeia plenoz onartute dauzkeu, Eusko Jaurlaritzakok eguneratzen genien, zinegotzizenak egunera hori dira. Ez dugu soldata egoeran aurrean esateko handirik. Bizitza igotzen doan bezala, soldatak ere neurri berean igotzea bidezkoa iruditzen zaigu. Hori bai, enpresa pribatuan ere, gobernuan zaudeten politikariok, ahal den neurrian soldata eta lan baldintza duinak hobetzearen aldeko apustua egitea eskatuko genizueke horretarako dugun garapen agentziaz baliatuz. Eskerrik asko, Busquetiko, aldeko botu. Dago batez onartuta. Bigarren kontua 2019ko ekitaldiko Azkoitiko udaleko lanpostuen zerrenda eta plantillaren aldaketaren hasierako onespena. Gaur Otaseiko plenun ezan gendu plantillan aldaketa bat proposatzen gendula eta zala komunikazioko arduradune jartzie eta hortako erabaki hori jarri alizeteko ezan gendu lehenengo lanpostuen zerrenda aldagorra dago. Orduan, hoxe dakarru aldatzie, lanpostuen zerrendan, zartuiez, aldi baterako langin hartu nintzauen alkatearen idazkaria eta inbio ditzezke. Alkatearen idazkaria eta komunikazio arduraduna. Irizpenin dauzkotzute, ze funtzio hortiko itxun, eta ze baita ezan, Eusko Jaurlaritzari hizkuntz eskakizune ez gauzakola, eta txostena bialdu diula, eta hirugarren gotatzi bezkola. Nahi gustatzea da jasoitzi bat, Buske. Horreko udal bilkuran esan genuen bezala, alkatearen idazkariaren kasuan orain 4 urte esan genuen. Pasatzen den alkatea pasa, pertsona honetaz ez da inor kexatzen. Beraz, ez genuke 4 urtean behin, berdina esaten jakun behar izango, behin betiko postua emango baina. Komunikazio arduradunaren gana berriz, udaleko barne komunikazioa, gardentasuna eta horrelako jarduera betearazteko erabiltzen baziren, oztoporik ez geniola jarriko, baina batzordean esan bezala orain arteko lan berdina egiteko erabiliko duzuenez, kontra bozkatuko dugu. Behin eta berriz, esan nahi dugu udal gobernuko taldearen esanetara eta alderdi horien propaganda egiteko erabiltzen dela. Eta orain gainera, alkateak berak izendatutako pertsonarekin ez dugu uste ezer galdetuko denik behar bada arazoa areagotu. Alkateari ahalmen hau emateak ere ez ditu susmorik ematen. Komunikazio lana herritar denei begira egin beharko litzatekeelako eta erabaki hau printzipio hauen kontra doala iruditzen zaigulako. Bestalde, ariturik utzi ninduen Euskal Herria Bildu alderdiak batzordean erabaki honen aurrean bere baiezkoa eman zuenean. Hauteskunde garaian, Matxixatzenek antolatu zuen elkarrizketan, argitalpenak eta prentsa zerbitzuekin zer egitea pentsatzen zuten galdetu ondoren dudarik gabe kentzea zela beraien erabakia. Erantzun zuen alderdi honetako hautagaia. Alderdi honek udaletxeko gobernuan zegoela kendu ez izanak ezin susmorik ematen. Baina oraingo baietzak ni neu behintzat zehar harrituta utzi nahu eta baiezko honen zergaitia jakin nahiko nuke. Hori batzorde baten emantza bozka izan zen, nahasmenak eman itxegi, eta gure kontrako bozkie emango dugu. Eskerrik asko. Busketa ingo orduan, aldeko botu. Kontrako.
oposiziorik ez dago, onartuta izan. Zazpigarreko puntuak, kreditu gehiagarrien bidez kredituak aldatzeko Azkoitiko udaleko bat zenbakidun espedientearen hasierako onespena. Lehenengo kreditu aldaketa bakarren gerakine eginez. Zango du 289.000 euro ibiltzeiola gerakinetik. Eta, partidak die lehenengo kapituloako dala personaleko gastutako 111.000 euro, hor sartzekeo dedikazizun igoeri, oposizioko zinegotzixe sartzie eta behin-behineko personalan kostiek, 111.000 eranean. Biharrengo kapitulu dala gastuak eta zerbitzuak, hor, alde batetik pixket jartze deu, 6.000 euro jartzekeo, aholkularitza informatikue, ikuste kontratazio hori atatzeko daukeula, eta hor atatzeko momentun gaude, baina ikuste deu, pixket mejorautea eta berra daukeula, eta 6.000 euro bat gehiago berdikeula. Hainbat jarduerak, bai festatako, kirola eta kulturako ikuste dezte partida batzuk, ikastolie eta aurrezkolan mantenimentoako ikuste 8.000 eta 15.000 euro, pintxaketa batzuk eta ezkaudi ikastolan, eta aurrezkolan lurrekin tratamentu bat ekie, parke eta lorategitxen mantenimentoako 15.000 euro, eta gero, hainbat materialen erosketa, baina batzuk erostie die, egun puntualetan, baina puntualak desente egie pasatzen baiaipe gerditzea, beste erresetan eskatzen egitzea, eta aeroplazako kontenedori konpunketie 200.000 euro. Gainera bigarrengo kapitulun, 155.000 euro. Eta gero seigarrengo kapitulun inbertsixotan, 3 inbertsixo horre ikusteie, alde batetik elkarguneko tuneleko aterpie, hor hueko txoba dago, CIP tapatzeke, eta hori 55.000 euro. Gaztaneneako lehen solairuko obrak ekie 70.000 euro. Eta kotxe elektrikue dago asmo ekartzeko udatzainen aldetik, eta jake kotxe elektrikue dakarreu, herritarrei da zerbitzu eman izeteko, 2 poste jarriko errexen kotxi kargau alizeteko. Eta obri ekeko 8.800 die, eta gero posti zerbitzuako 6.000 euro, hori aurreko kapitulun zan. Orduan danea, 2.800 eta 6garrengo kapitulu. Guztire 3 kapitulu sumonte, 2.800 eta 9. Bai, nahitz. Bai, guk kreditu aldaketa honen aurka bozkauko dugu, iritze zaku estila benetan herritarra lehenengo nezesarik asetzeko ibiliko. Iritze zaku aukera oso politezela Floriako bizilagunek keinu batein gaia ejekuzio bat hien hasteko, baina ez da hori erabaki. Eta erabaki da lorateixe mantentzen segitzie, eta horako segiten segitzie. Irutzako herritarran behin-behinetako beharrak atzen gelditzen egila, udal gobernu honekin, azkeneko lau urtean bezala, da horretxetik gure kontrako gozkia. Nik uste batak bezki eskolak entzen, herritarran beharrak nik uste egunoragotasunin asko ikusteiela, eta hemen ikusteien hauekin egunero etortzeien herritar asko neskaerak beteta daude, kontu nuki ikastolintzat ezakien dio badikula, ikastetxintzat eta berrezkuk ez balen ituzke ikusiko etzien hori zartuko. Honek ez dukentzen, Floriakue horrez daukeunik, baina ezkendik proiekture ez deuen. Orduan, proiektu egin gabe eukite partidi jartzen aztik ez daukez ikusirik. Daukeu aurre proiektu bat egin de, gutxi gora berako kantidade batekin, bakizute proiektuen lizitazio bat aintzala, baina rekurri bintzen dela. Orduan, rekurri dute arrazoie emantzako rekursu jarri du nahi, eta berrez eta berda lizitazioa. Orduan, proiektu eskutan eukigabe, kantidadei gabe, partidie jartzeik ez dauke. Por supuesto, gobernu honen lehentasunetan daola, Floriako fazikin lehenbailen azkia. Baina hengoz, kantidade bat itxu-itxun jartzik, ez dauke zintzuik, proiektun zenbateko duki arte. Proiektun zenbateko daukeunien, por supuesto jarrikoa. Bai, hor nahi nuke puntualizatzie, dela 4 urte baino goizotik proiektu bat kajoien gorretezen dutela, hori egikuntatzeko argudio badago. Garbi esan genuen gure lehentasunen lehenengo eta bigarrengo fazik zila. Eta hosek ertengo bela lehenengo lizitatzea, eta hosek lizitatzeien proiektu hosek hortik hasiko gainela ejekutatzea. Baina, proiektu bat egon, badago. Baina esan dugu garbi, bat eta biki bazten dugula.
Bai, zuen. Hemen ere horreko lehigaldiarekin alderatuz aldaketarik ez. Gobernu berri osatu horretik beste alderdiekin eztabaidatuz datorren lehigaldirako aurreikusten diren proiektuen antolakuntzea bideratzeko asmoa zenutela azal zeniguten eta hemen gaur aurkezten dituzuen kreditu gehigarriekin guztiz kontrakoa adierazten duzua. Beraz, gobernua osatu horretik eman nahi izan zeniguten konfiantza batean galdu duzue eta orain arte bezala aldeketari sumatzen ez dugu bitartean kontra bozkatuko dugu eta gure posizio apaletik garritik sortzen diren eskariak lehenesten ahaleginduko gara. Floreadako igogailutik hasita. Nik uste hor itzen genunin komentau genuela azmu geneukela gobernu programa bat itxeko 4 urteako. Eman aztixi. Zera, hilabete bada. Eta hemen ekartzetxeun partidek, ez die gauze beresek di, egunerokotasunin ertetzen den gauzek. Orduan, Gaztanenean martxan daukeu. Gaztanenean daukeu aukerie alemana bigarrengo maili ekartzeko eta euskeri ekartzeko 3. perfile. Baina leku egokitu inber da. Loratexek hor dauzkeu parki mantenimentuk zeio inberdeu egin, ikastorie mantenitzen zeio inberdeu. Orduan, ez da inbertixo berrik da, egunerokotasunetiken ertetze denak. Plazako kontenedorik arreglau inberdie. Orduan, ez da inbertixo berri bat zartu dela, die egunero erten deben gauzek, eta bai, lehenengo kapitulune badaude, dedikazio iso indilako, isoera batzuk sartu berra. Hala eskatzei ulako, kapituluk bestela ez duelako ematen. Orduan, lehentasunek Floriakuk hor segitzen dute. Eta eman aztixe, ekarriko dugu, udal programien 4 urteako, baina eman aztixe redaktatzeko. Uste lehentasune dela lehen lehendakari ordana, eta hori uste batzordetan, 2 batzorde pasaudio eta itzik egin Floriako igogailu batik. Eta beste guztiatzu aztakita, lehentasuna atrenatzeko elkarkonein berdan kanpu egola tortzea burua, komunikazio zeharek lan bat erago zuen, aldaketa hori egiteko, eta mi ez gait, horrai altzaten lanin eta bestinez, besti notiz iztatu. Azkeneko 2 batzordetan, eta ni uste nun, lehenengo teknizien gozala, lehenengo gaixe, Floria guztua joa. Uste duen da, nola aztan azaltzen, horretin horretan. Floriako igogailukin ezan dizutze pasatzen. Eta da, hundik proiektuk ez duela artean bizitatzea. Bizitatzearen proiektua eta proiektu daukeunin, bekarriko dugu. Eta ingo dugu, inberdan kreditu aldaketie. Daukeun gerakinekin, nik uste, hau etiekore badagoela. Eta hau berrezku da nahi ikuste dugu. Proiektu lizitatzea azka gortetzen, ez da izatea, lizitatzea hartzen dukela gantzatzen egia, orduan ez dakit, ez dakit, proiektu lizitatzea hartzen ordu, baina azuen eman die lizitatzea hartetzeko, nik ez dakit bintzen. Lizitazioen etortzatzen lizitazio horren, eta Floriako igogailu lizitazioa ez da azaltzen. Floriako igogailu lizitazioen bileri egin dira hau, eta aldaketak inbertzaizko plieguei eta hortan egin. Plieguk aldatzen egin. Bestetan. Eta lehentasun horien esan, Floriako gure lehentasunetan barru daula, eta gauza gondartzen bazen, asko ze aurre gozala. Baina bakarrik pliegotan konsideratu zebena, etzegia ze pasetan, noriten nigu espliegoek arkitektuk eta zaudela posibilidadi proiektu hori itxeko, Priat zein eskola izitzen mundia, jatzen da. Ingenieros de profesional. Ingenieruk eta zantziagan, aizik eskubide bertzela hortatik eta pliego egitzen joala onartzen, oarkea onoa amategi hori erabiltzeko. Horitana egin beharrazio lako bat gertatzean eta atxeapena sortu dut. Baina ez da egiten guk biez bat atxeatu dut dago. Guk martxan eta lehenengo gauzetan ipini ginen hori. Eta gauden hitzek osatzeko azukin gatxau dut. Eta Floriako egongaitu egiten eta konpromiso gartzen, hartu erdition bezala oinartar dute guk, eta gero inala berreze konpromiso gartzen gongaitu. Baina ez da egiten hitzein eta utzik deulako. Izenek horreatik. Aurrena eta lehentasun emantzikoan, impuna ointziadan hori, perfilik ipinitxeko no izango ez, impuna ointziadan, impuna ointzian esan dut politizok, eta orduen nola beste noiz baitean, eta gezki espanao musika eskola berri zen, hola hotxuko pliegu bibilituan, eta orduan, bate ontzanin, impunatzi gintzuna gure aldea, udalezin aldea jementzian, eta horretik mentzonan berrize pliegu gola ipinitu, baina ikusi egon montan ez dela, eta pliegu ipini behar dila,
horrela gertatzeko. Atxapena, hoxe, etxo beste zarra. Ez propaganda txarri emerri eta hori emerri. Ez amagarri, nola da hori. Eta gutxi hori zezik. Ez da mate honen... Ni harritzen aguna osea da, lau batzorde pasabide, bi antolakuntzako, bi lurraldugu, eta hori pleno batean guzea hori esplikatzen duzki. Nik itzaldi baten normala egitzen, hori pasau ezkio, normalena esplikatzen zen. Batzordeetan, hau pasatzen nahi da, atzeatzen nahi da, ez da gizien pasau da, ez da nik zaite zain hau, eta espaldi magoen notizik, batzen ez preocupa, espaldi baizu informazioen Galdetu ez du bakoitzen ebantzatzu erantzunen. Osea, ezke, hainbeste gauze pasatzeien egunerokotasunin pasatzeien gauzeana batzordea ez dago ematek. Espediente danak ez daude batzordea ematek, espediente danetan ze pasaudan da ze ez dan pasau. Eta pasau ikei holako. Urrengun akatz badao eta atzartu inberkoa akatza zuzendu berdalako. Orduan, erozein zea daukoztenin, galdetu, nik uste atik irikite dauzkeula, hamen egote gehala, eta erozen erantzuteko gaude. Orduan, ni uste Floriako atzeapena ez dela egunerotasun museo bat, nire ustez. Hori asko zelizio da. Baina bukan goi hau. Batzordik janin, bukara notek galderak eta bat dauz. Eta baki zer liste hoteien. Eta lista horiek ekartzen da, nahiko nahiz. Ezta? Halako garrantzize baldimokek eta ikusten moduan erantzun horren zaio bala, tepa asko eskatzia, ikatzine, gu erantzun batzatik eta nola ez ba. Orduan, agindu ariundanok, gure aldetik espaldi mago esan esateko, eta ez termin esaten beste danak interes badaurenik galdetzeko, porque gano bat egon, bari bat horretan ez terri uste, diskutitzeko terminan, ados atxik. Bueno, buskutien bat dut, oso zero, zain dut. Bai, izan dezute Floriako lehentasunetako badala zuen gobernuntzako, da jakineko nuke agar aztertu dezute irizgarritasun plan batean redakzizu diru laguntza lortu alitzeteko. Bueno, proiektu irizgarritasunen laguntza gizti egitzen. Proiektu. Ordune proiektu gingatzadek, baina bai dozkola kontatu eta bai gaitu lan bidera berduen laguntza gingatzeko. Hori tekniku gaitu eta bideo bentizik. eta hor goz bapuntua izan da. Gu ez gara teknikuk. Diru laguntzek eta kontrolatzen juena teknikuk dira. Eta egiz ezan berdeu, moitzeiela. Tokatzen zeizkoe, nahiatzen zeizkoe ze diru laguntza erten deben, eta alde dendanetan moitzeien, aldan diru laguntzik esenak topagoan izateko. Eta irizgarritasunen ingurun esan dugu, baguzela, ez dago ikusirik honekin, dauke mapa moriekin ze ikusitxe gezo dauke, horrengo izatetik kontratazio bat indalako puntu beltzan ingurun hor garai baten ibili ginen, nik uste gizarteako batzordin esplikauzala, eta horre irizgarritasuna aztertzea dituzte, herrikoa. Orduan, aber hortik egizek hartze duen, eta gero eikeienin aktuazizuk eta inbertzizuk eikeienin ikuste badema irizgarritasunek izan ikusitxe daukela, beti ezkatzea. Baina, nire kalde izan, irizgarritu dezu plan bat, ite, aztertu bat, hori izan galderi bestean. Herri osokue? Beste honek emateio aukeria inalizeteko ikusiko dugu baino aiatzeian. Baina hori da eskaini dioena dintzet. Herritxe aztertuko dela, bai punto beltzan ingurutik, inguruotarik eta baita irizgarritasun aldetik. Orduan, aber horako txostena prestatze juen, eta txosten arabera ikusten badima momentu nintzet. Osea, egun gatez ez horrena. Besteik, zoze gomendatzea honen buruz. Oskepiko proiektu gehiagarri gunduz honen aldaketa honen aldeko gotu. Onartutak ditzen. Zortzigarren puntun, kreditu gehiagarrien bidez kredituak aldatzeko Zubiaurre Elkargun Institutuko bazen bakidun espedientearen hasierako onespena. Lehen udaletxeko kreditu aldaketik arri badin badeu, hain dakarre ekargunek botz. Ekargunek behone dauke bere gerakinen, eta bere gerakin hortatik 252.000 euro ibiltzeken, bost gauzetako. Bat urberun kalderan konponketako, hori biharrengo kapitulu izango ditzekela, eta 5.000 euro.
Eta gero, 6. kapitulun, inbertsiotako 207.000 euro. Zago egor daudela, lehera itxek poliki-poliki, piztinak ukaldauzi, eta beste zona batzutako aldatzen okuteko, lehera argixeta. Gero, gazte zerbitzu gunie, onditu indan hortan, tailerran atontzi eta lanabezan erosketako 4.000 euro. Larrialdi seinalitikikin osaketi eta bestelako rotulaziziontzat 6.000 euro. Eta goxen, piztinie eingoan lekun aurre ikustezan, oin futbitoko kanpo zelaxe daun lekun izangoala, eta aurre ikustezan kanpo zelai hori trasladaun gozala balontzestoko lekoak. Ikusike zeber dauden kanpuenak, batiz bat anetasunan ezkaerak eta entrenatzeko taleko ikustauko belako, aurre ikuste deuna da jain kanpo hori, eta oin momentun piztinina aurrea junarte birekin ningo luke be, bi kanpo biko lituzke be, eta gero piztinikanik batekin geldiko litzezke, eta ikusi berko geluke arazoan zendu berko litzeke, baina momentun bintzen, izten biri eman, gero inberko litzeke aktuazizue oinekie. Hau ere zegoik nahi edan erabilitako kreditu gehiagia denez, gure ezetza. Musketiko aldeko botu. Kontrakoa. Abstentzioak ez dago. Onartuta gelditzen da. Eta pasatzea behatziarreko puntua. Batzorde informatzaileetako lehendakari, idazkari eta kideen berri ematea. Bizkari ikusko zeukan, ez dut izenak izango, ez? Antolakuntza batzordeko lehendakaria, Ana Arkueta izangoala, gizartean Janideikoa, lurraldean Imanol Arretagalaga, eta izialdean Sonia Vázquez. Jo, antolakuntzan gizartean lurraldean da izialdean danon izenak daude. Ministro baten problema izateko, baina pentsatzen exikula zengean eta zengean ordezko, ez? Eta hirugarrenin, motxagalako izango, antolakuntzako idazkaria Ana Ruiz izangoa, gizarteako Iñaki Laza Relatioz, lurraldeko Arturo Garatez Bigarreta eta izialdeko Liariño Izazmendi. Berri mati da, eta emate izute. Hamarkaro puntun, gero, berdin izate, baina kumulatzen dutea, zen movimento, interbentzio zen movimento doren eta bar, beti izaten bezalatu da batimo, bagaldau eta goberatzen egizpolko nintzen interbentzio emateko, hau, hilero ikusiko zutea, berriz izaten eta presentatzea. Eta azkena, Amika Galde Erreguak, deitz. Zortzireko eta zertu nintu guztia. Gorko, koiko bipore dukaren.